bukatu behar dugu, fuerte, fuerte hasteko! Bueno, jarri hortxe lasai sofan, Finlandia sintonizau tamen txe rubia eta txiki, Gua! Bai! Aizki izan ingoa, baina, gaur kistan publikoak hau, etxalarrekuak eta txalo meri haundi bamerezizu iso, aie! Baixe, gaur kriston programak abloazu esinteko. Mola, beti berdin esaten dugu baino, egin jada. Ala, beti igual esaten dugu baino, ala da. Baino, oain gontan eaku istea hobe izangoa kontuazea baino, ala. Zuma joa, jarri barko dugu. Jarriko ez dugu, ba, guazen ba, aste joa eta Finlandia, baina. Txat! Bueno, aiu, pelota, pelota frontoien alde batea utzi eta hiru gizonezko hauek alde batetik anbestea da biltza. Zintzu dian, artekari! Eta errubera inoxi daulea ekarriko du, ruleta de la fortuna egiteko kriston kompetentzie, hau pai! Hoi eta! Asi, asi noxtik ja, bueno, asinak eta zea patasena, pandana, beko arria guztia. Aurreko asteretorizia patinetiakin, asetan nik ez dakit duela tarko ja! Zahor! Zampionza! Ola zabal eta azkar gorta! Futboleko gure bi esatari kortxe izango die. Futbolano, Championsan, aitzakekin, magina txorakeri esango joe. The Champions! Perurena, Olaza Gazi, Donato eta Rufino, guaine bajeran bilera dakaldota, dakatela entea dugea eta zingo tegu ez dakira. Ber, Andria, pakien uste guen baten abintzat. Aixola, Jack! Eta, mirtzela egunare hemen txizango deu, gaixo nahiko pazintzi hartu beharrauke. Zeuskaldun berri, aldrebesa tokazaio, Armando, gaurre magina komeringo itxu. Mintzala guna! Hore! Gai jartzaile! Hore, gai azken aldi honetan mikro oso guztu hartzeula, kontu zibili zaizte, behak esaten bezala, kontu zibili, ai! Gai jartzea ez bai nahi! Eta etxeko produktuare bai! Bere magia truko fin, gaurko gaine ustez kristonen bat pentsau dola. Eta beste txeko gure irukoteare baita, gure zentro dediako Julio Sekundino eta Andoni, hemen txizango etxeo! Aupa zue, borkidale! Aupa, aupa, aizue! Esan bezala, kriston programa gaula gaur zue eskaintzeko, bai oixe! Bueno, Rubio! Norbaiteko okupo beharko inala. Bai, gaur jolaz gure, benda, jolazteko gogokin gabiltza, eta hortako ekarriko txaukin eska, zen baino zen politiagoak. Eta ez dira urrutikoa gainea, etxe ontakoa dira, bai, goen kalekuak. Gaur jolazitea, etorriko ja, baino la jolazteko presta morru bizitakin, Loreto Mauleon eta Maitena Salina! Aizue, zertan hoi, maku, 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 jendeak esango zu, baina berze, a ber, kontatu. Ez daute zeatela, nondik handatorren, Loreto. Loreto, no. Bueno, aizue berta biok ibili ginen uda honetan TV movie bat egiten. Ete ben estrenatu zena, por cierto. Eta hor txe... Eta zautan bazperesan. Anfitrioi berezia. Anfitrioi berezia. Eta ba hor txe ibili ginen, ba, nien bezala txorakerik egiten. Baina, ze modesta dan beha, ze modesta dan beha. Zasik gamba. Lega utatio zinen zu lore, zami maku. Lega tozaztu zoke. Aluita. Bueno, beha ikustezue, alta-alta nola dan, xarman-xarmanta, eta berdun, ba, lore, aidako personaje bat, ba, lore, lore to beda beha, zani, ba, lore. Eta nahi maku toko zizaten, txiki eta txaparra, ba, nahi lore, maku, beste remediek ez. Bueno, presentazioengo dugu, hain, behar dan bezala, Loreto Mauleon, Donostiarra, aktoresa, zineman bianai eta La Máquina de Pintar Nubes bezalako proiektu batik ez dauna. Oain dela, bueno, azkeneko temporadatan, goenkalen joanan pertsona gehien dezu. Guapa, baina maja da, hola, zaplazan emateko muko neskea. Eta azkeneko udara honetan, elkarrekin egon geha, Anfitrioi berezia pelikula egin. Eta pelota berezia. Txalo, txalo, hona, berezio. Bueno, ba, ongi etorri Loreto. Beste emintxeak hau beste emakume puzka honen gatik ez esango dugu, ba. Aitzi, gurungi azterea! Gurungi azterea! Gurungi azterea!
Txau! Baina, eskerrak eman beharren gare. Bai, ba. Zapatilak indetorri gara, eskerrak eman beharren gare. Eskerrik asko! Eskerrik asko! Eskerrik asko! Baitena, eskertze izut, eta horko gebai eskertuko izue plano igualen sartzeko aukera izango delako gubi. Ai, ama, gainazun! Maitane Salinas, gaur igandia da, baina atzo zure urte betetzeak izan zia! Sorgine laratzen ez hartu zintugun askok, telebistan antxasitzinak, gero pilotarin ebai, hortziero enamor hau eta hibilizan, mutilakin. Bueno, morre eta morre demanean, atarrati pati txentziaten. Bai, dituzte, triste. Hor, fatal. Eta gaur, egon nik uste zure bizitzako personajen zodela, Mireian personajia, pija, pija, diruduna. Ba, bera betzelako. Bera betzela. Venga, venga, venga. Ondo guk ez daizu personaje hori, guen kale. Baina, diba paperen sartu txentzelako. Hombre, hau, behasengo panaderea da gaina. Hoxe. Bueno, bai, ala zautu diat, eh? Baina guztua da personaje, no ze? Oso guztua, oso guztua. Bai, ze tipa da, hainain pija da. Hain pija. Bara tu bizitza normalen ezin dituzun gauzakin, ba igual jende gaizki behitxu eta zola. Ba, hortan indezagetzu, da guztua gehitxu gainak. Bai, bat, telenovelan izatea da batzukola juteianak. Moixe. Bai, bere xarmare bado, eh? Zugandik hain urruti da norbait interpretatzea. Ba, bai, bai, hombre, igual horreatik itxen zeite, rex. Zesate, eta ber, nizzer naiz, txintxoa, maja, tal, ba, kontrakoa. Eta izu, moixe. Bueno, izu, baina guen kale, bakigu grabatzezuela zortzitatik iru eta atxaldean zei pastatik justu. Panaderin, edo pasiaran, pule deportibon. Ez, ez, pilatesa ematen dut. Pilatesa? Bai, pilatesiko entrelezai pertsona nahi. Uau! Guantxa ikurari bai! Guantxa ikurari bai! Hala, profesora! Ai, dio! Ai, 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 ai! A ber, mikrofonoa, zeonien? Eutxe, eutxe, ipini, ipini. Bitartan esan ningo jau, gantxe, jarri pixkat musika hola, relajaziokoa, eh? Bai, bai, neko lasai izatea. Hala, brexarra, gomen utxiko eta poltsiko. Bai, eta sartu jo zipurdi. Gutxina jarriko gea. Eta pixkanaka relajatzeko ingoela eta jaztuk esan zein behar dugu. Bai, bueno, arnasa hartzeko, saietxetatik, bueno, saietxetatik ez da hartzen, baino interkostala egiten zaio, bai? Hemen dio, hau da, ez da, ez da hola, ez da, ez da hola, da, ez da ikusten zaiten? Bai, kostilak, bai, hemen dio, zaldu eta hola, eta hor dut, oitzen deula, alineatu itzen geha, bigarrengo, hemen go bigarrengo, eta, gora, tiki-tiki-ti, hone arte, sartu ondo-ondo, tripa behazpiko hori, zu prakak izte azotzen enda, ez da ikizunen sartzen, itxizu da. Pikima gutxixo, hor, hor. Eskerrik asko. Ordu nortik, arnasa hartu da, bueno, bat errexingo dugu. Artu arnasa, gora besoak. Venga, publiko, zuek altxa besoak. Venga, altxa, baina altxatu da, altxatu, altxatu. Altxatxe purrik zuek. Gau, bestela zingo dugu. Hola. Hola, hola. Ondo sartu, Batzu ja gaina praka guiko ituzo hola estu. Hola. Bale, ba emendik. Artu arnasa eta bota eta ekilibrion mantendu hor. Eta emendik. Aldamen batean. Hola, hola, konzentratu, konzentratu. Hemen da boterea. Hemen, hemen, justu erdi, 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 erdi. Boterea ez ate guaine hone, ni boterea poltsikun egitzen. Eta honea, geizten geha, eta oinengo dugu bat. Haulosak egau aldamen ez igual egipin. Baitena ia puzkarga zinez nia. Hemen dugu dugu, hartu arnasa, jetxi, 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 bera. Aurrea, aurrea. Hemen dugu. Gora ikizu, eh? Oiz, zipurri bolik eguzdu nahi bere. Hemen dio, atzea. Adios! Perfecto! Bueno, hoxe, hoxe da konzertue. Ona, baitena, baiozu, zatrea. Arnasa rekuperatzen dut bitartian, ba, gure etxeko kosetxako bideo bat ikusiko deudala. Zer den? Hau izango da kosetxea! Ui, ui, ui! Ba, zetorrek, ba, zetorrek! Hileno, ikusi hori zertan? Arminion. Hemen dik ordu erdia, hola, jatu gaitu garo. Haro, meito, lekan pinen bateo loiteko? Bai, irasa jo nahi. Eta lekuik espaldin ma bat, tranquil. Baina rexagun gaituk eta zin likuten ningo julo. Ta Aron, ze bodega eta jon behar diu? Paterrina, eh? Ah, ondo. Handikan kaja pare batek arre dizkiat. Banda azul! Arro politxeko, hi. Hi, hameketak abukatu eta martxin berdigo, eh? Hemen diko oita os minutua o brinaseko sarrerat izertu berdigo. Brinasen ez da hartu behar salida? Salida, zera, salilin jaz de buradonen hartu behar da. Ez, brinasetiak. Nola, ba! Ez, brinasetik an labastidea juteko, hartza?
sea, aro ajuteko beti, de toda la vida, salinillas de Burdón. Ez, briñasetik humar azekau. Salinillas. Lepo bakarra azekata hausia jarriko nik etronkon gainean, briñasetik humar diau. Salinillas. Briñas. Salinillas. Briñas. Salinillas. Briñas. Salinillas. Bukatu baiet! Burgos bukatu baiet! Burgos bukatu baiet! Zein arraioetuan hauek? Artekarik. Estarring Beotibarko Frantzisko. Beste estarring Iruretagoiena hirugarrena. Eta azken estarrin, Patxi Pequeño. Faltan eskak. Egia, bai. Eta nuk, topa pixka bat, tertulia, danta pixka. Danta! Bena, bantxele, musika! Bueno, no hazen goinak abaltea. Hau da animoa, hombre. Hau da animoa. No hazen goinak abaltea, txino batea. Ez ez vietnamika sofistikatu guaz, zure eta xuxi guzan dut, baina. Ba. Ze, ba, temporada bezala, xagarro negi batea. Gimnasia egiten eta pilates ozea haitu zete. Pilates. Tiro jaman dugu lepoa lan, zulo txikietetik behin jatu dut. Lepoa zazatu bine. Ba, emote, emote. Gurtu egiten behira zintxo, eh? Ba, txo, txiko. Ba, zebit joke horra, ze kaldian zebilitzate, menudo pelaje, eh? Zer bat, zer bat, zer bat, zer bat, zer bat, zer bat, Siesta ahora en deuda ahora te. Señor, esto se va de lurra, ta izia, ta zitsonanta, se va ahora te. Sanzas una usimo eskortu da kotxen etorritzen lagombito kalillo. Eze, inda sentia, ze, ha. Bueno, ze. Apaltak nahi genduke, zagipa. Apaltak, txintza. Bai, goseak ingaude. A ver, zen bat zeate? Lau. A ver, bai, Margari, kome dorian. Launtzako bai? Bale, beha, oantxe, oantxe. Kasualidade, oantxe, libretu amai bat. Ah, baina, baina, baina. Reserbaik ez genek handa gau guztiako, sardote jautxat da. Egon da, izan egiteko, izan egiteko, izan egiteko. Zer, kasualidade, oantxe, libretu eta, bueno, ze, ze, ez beha, domizilo ekartzea jana, eta ez, ez, ze. Mojo! Eta zereketa? Manijo, hau tia zen! Zei, zaka! Dios! Zer maja! Zer maja dian binezkoik! Zer guapak dian, eh! Bai! Bueno, zei, zaka! Bueno, ea, jute etorretzete, bai? Bai, bota! Harri basu behor! Tak!
Hortxe! Ino? Gaur, epade, behatzen ze! Bai, falloen badet izatea, eh? Asintxo! Balai, Flore! Ze, nausi, oainik ez falloen, xixilin, nausi! Bueno! Ega, bildurripe! Presio, asintxo duken! Aurte gaina, sardo polutiak, hau? Ja, topan eskak! Bueno, gusto raro hartzen bai ozue, ez zarritxu asko, eh? Oaingoa, gaina ze marka da, lehenokoa, Jesucristo zan, ekiarri, eh? San Jesucristo! Eke ekiarri, eh? Bai, oain, oain, izinik, oain, izinik, oain, oain, izin Baina, onio arritazio nausin egitik alde... Iri behira nola, engo epa! Zer, bai, izan, azte honetan, sardo, obia indu guendik. Obia. Iki horri ja ez, akojonantia marka jarri jo. Ona! Venga, topa! Era, gaz, soy da kolori. Erra daue, eh? Maitena, maja hoazea. Akojo. Bueno. Ea, ke? Bueno? Bueno, baina ze, gaur zein behar dezue hor. Ez, izan segretua, oain, akojo antiteko eta kontratu ea aste honetan, bueno, neoni kontratu nahi zabezta kontratu. Ah, nire ez, eh? Ei, behira, ondo aiz. Zea, zaharran azala dala importantena. Azala hartu eta azala bakarrik, Tolorien sartut, da orte mamma goxua, bate garbitu be, azala, tatatak ortsen. Oi da, zelo azala. Baten bat ibilia, zuritzen, eh? Ba, onda da hartuta, arra. Barru guat, gorputza ez du ezertako balitxe. Honekin, onda da tolorien sartut, da orte pum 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 pum. Nauzi, ez esan gorputzak ez du ezertako balitxe, zen nahi jarrizkazu zarraketako karabinakin pla pla pla, itxuzean nahi zarra ebotatzen. Baina, baina, oi, oi, zea da zarrutein, bai, zarrutein, zea, espetagulo pixka jartzeatik, Ola, espetaguloa jartzeko. Eta hola, xe. Espetaguloa, nahi, aldo zua espetaguloa. Bai, bai, bai. Ba, majo, jarri musika! Izane, aliatua momentua. Erruleta inosi dabriana. Gaur, gurekin, bi lehiakide. Loreto Mauleon eta Maitena Salina. Nik esan dakon tira daingo jozu, erruleta inosi dabliai, eta bagizu, geho, tak, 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 gehatzean, tokatzean sobri hartu, etxi bire eta bertan ikusik edo, barrun zer daun. Ente ditu alda? Uste baiet. Bueno, emango jozu. Oso ondo, eman barruletai, gotik! Ia! Tak, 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 Hementxe, tokatu behar sobria, torri honea, torri honea. Honda ausien gana, bai. Hementxe, kitzago hemen dira, sentxo. Dios, hemen inbazun dana, trabatik inbazua pasatzen goi. Bolo, Salinas, barrun zer dago, ikustau zer dago. Hor, letra atzuk atzalduko ia. FST... Ia dekoa. Erakutsi ondo, trampa egez daula, zehatzeko. Agustzen noa, elketa benutu behin. F-S-T-I-I latina, honoa. Grekoa. Grekoa, Grecia. Bai, Grecia nahiko lan bau egin. Nauzi, hemen joan jarrizko fistula. Fistula. Oain zeiko, kendu betu. Oain, kunai, panelea zetxo! Letro ikazaldia paperean eta letro ikazaldia gure esaldian. Azuek asmatu behar zuen esaldi. Danak ez egutxe, maitena, danak. Gogua, nik esan dako, nik esan dako, denbo amango jau. Oikaldia sentxo zeru, bai? Bai. Bai? Letro ekin molatu berkazua. Bai. Goatu. Nervioso gartzezu gizonata! Nervioso gartzalen egin juti joi! Gio ez lotutan makinekin, eh? Bueno, bale, eh? Oite aldizu! Baita, ez duk sinistu, baina! Bueno, oain galdera ingo izuet! Galdera horren erantzuna da hor da ona! Konforme? Apa, eh? F-T-S-T-Y-A! Zahar dote munduko esalde jada!
Gurian gure sardein askotan etortzeia. Basua goraino betetzeu, eh? Geo baso asko puskatzeu, eta beste gauza asko. Pista bat emango jot, bale? Ze pista? Ez di euskaldunak. Dako? Ez di euskaldunak. Bueno, pista hori egin dut. Lorieta zuklasek hartzen aizea. Bueno, venga, vale. Bai, oita bosendu eskazu asmatzeko. Bizilagunak dia. Asmatu ezkeo? Bai. Altzu eta sarotein, Hernanin lau launentzako sarotea. Gratis, de balde, doa. Venga, eka, guzuteko zuekin. Bueno, ba. A ver, oierra prestaldo. Denbora. Frantxez, ez dakitzer. Frantxez. Etxete gaizkiai. Bai? Frantxez. Izan lehike. Da, mabarik aktio bat. Askotan tortzeia. Ze, frantxez. A ber, gure askotan etortzeia, basua, gora nio betetzeue, baso asko puskatzea duetan, askotan esatereu esaldea da, sardo salia. Mabarik aktio bat. Frantxez astillak. Bai! Bueno, Zizuen, asintxo! Mani joa! Pasaionia zenit joan! Asintxia, tialdu, eh! Erdameko altu eta zaro degin lau nintzako, apatia, nahi zunia juteko. Eta erre, alo, gure sardo berria, sardo polutia! Ako jorantia! Azteutako, sardoa, polutia gau! Sardo zentan! Zagarren azalakin indakoa! Azalakin indakoa, hortxe, mama goesua azalakin ateatakoa! Akojonantia! Baina, nausi, esan hartzaile ezazteko sagardua aurrena zeatik pasatzeko. Egon nahi izin nintzen eman pesatik! Pasadoretik, nausi! Eaki pasata do, pasadoretik! Bolo, datorren azterte, hemen izan gara! Aitu, pareza, guen beste bideo bat akojonantia eta eskolatik ikusteko gogoak inaltza biltzatea! Ni bai! Mami jo honi, guetxik ja! Ni bai! Harri, eskolatik! Ni bai! Iritsi dut borroskuak todote herrenuan. Mafia bat montatu dute bazarrik iruan. Akizu hain zen egozeiotan, eonolako kontuzik inetan. Inoiz ez zio jakiteik gure aizkolaiekin. Aizkolaiekin. Batoz. Gendu faedik ez bai jaso nahi betxun erdian aizkoak. Hau baitelen zeio, eh? De plastaek, direzela rufino, plasta! Gatzatek izesua, ez de plasta, de plasma ez telebizika, de plasma! Holako telebizituan, peligula kotxinuak esirakin ikusi beharko izketia. Esira, zepa. Zaltiko jake, ateako dialako? Oine, gege. Hora, txarrek, gege! Antxo ondiren da bere emazte muniadoran izenean, orain egire telebizta sintonizaten ari altzareate. Esos! Marka da gero, eh? Ekarri behi baino, gero ezin... Kariñu egin dana konputzek! Earki asko ikustek alta zorua! Guztak hori mei, guztak! Oita, atopila, oi. Oita nahi jasotzen, nahi nahi lanbazio, eh? Bai, oroitzen ez nire gaztetan ibili jarriz, jasotzen ni. Eta gero gainera, baita, hartu bizarra erretzen ere, aitaren eskutuan, orain, agertzen zenean han, handala ostia gorri gaote ginen, eh? Handala ostia? Zartezu, loren? Hartu bizarrak erretzen aldira, ba. Bai. Erraten nun manik, hartaburuk ez zutela surik hartzen. Harto bizarran, sekatuta saltzen baizkiutze! Oain egitzen dik, enan uzikin honek. Beste zigin egitzen dik, harto bizarra bildu eta hortan hastia. Ez, Jose Mai, bentsazan, natuala, eh! Tabakua bezera sekatuta paketetan saltzen baiu, saltzia bazio! Txester eza hasti! Itz toazten! Horre, errupinek arrazi dik, eh? Bai, gure aratzikinarek gero eta jende gehiago etortzen duk, zea produktu ekologikoen bila, Amerikanen oituren bat badu gori. Ameriketan modan dauna gero nea etortzea? Kaipo, urtio! Minga, mutilak, hartu hitatak eta segatakoazen hartasoroa!
Vienako printzearen da Tafailako kondestablearen izenean, ze behar daukainik hemen aritzeko. Hemen neon zitua zeo gineki, neon zitua. Anun zitua ere inbiar dio, Chester Sagasti, bakeroz jantzitateaz gonok. Iiiiha! Taik ze, horrekin, permanenti, inbiraldekeo, ze kristo! Arto bixarra lehortzen nahi. Ha? Nun entxufatu biek, ipurtzu lan? Nire askotan isilitoko banitzazko zeo, be! Hau dela antilla, hau! Zer masako beratzen ditu, Errupin? Zer, Errupin, ez egrito! Errupin, hona aukera de dio! Kampuan bizdiz zein bolagen! Eka guen dio, argen dira! Zer, hala, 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 Epa! Hora nire ni salatu behar Euskal Herria. Azobara karagare bat izango behar nubait. Dios! Plomo, izango txuk, plomoak! Enpalme batzu egita zeintu gomoduko jo. Ega. Benga da, zei izamute! Neri eketu egitzer ikite. Argentia juntak eta nola oski ikoi! Zeratxo bai. Enpalmia egiten dizkiuta, oain ez dira problemi egizango. Behondek hila baxe bai, behin goat izioz ripulamen juzko inek. Haber, zer pasen duten telebistan. Kieto! Eskapo digitan ikusten nion! Oso nindepoa kanerdiko bezala, mozteko ziotu! Ega, lasai, lasai zabi el koralaren espatagatik! Automatiko egotak hito! Ez que babo honek, zea sobrekarga indi telebizio jartzeatik! Nizan nekin ba! Baina, errola zapaldu zuen harriagatik! Ze argi dira horiek! Kabalgata, alda guanea! Kabalgata pasuta dago, jose bai! Egia? Jarri transistorea, ea zezatu duten! Patu, patu! Ega, rauta sobrekargatzen ez egin, eh! Igande arratsaldeko bostak dira eta urgentzizko notizi bat daukagu. Barne ministeritzak dio, arrazoi misteriotsu batengatik igeldoko polipasotik Errusiako San Petersburgoraino argia joan dela. Europa osoa kaos bat bihurtu da, sakeoak, estatu kolpeak eta paniko orokorra. Interpola, gendarmeria, eskodran jart eta igeldoko udaltzainak, kasua aztertzen dira. Kedale honekin oain gartu bizarratik horrek egin behar aldegu! Beka de repente etorri baino lehen! Guazen! Guazen! Espektakulu eman de, baina guain berriz kirolarik jarriko gara pixka bat. Kirola estremoa esaten maizu ez etortzea izue burua zuei. Zaleak zate guztatzea izue edo... Bueno, nire burura etortzea irraftina eta olakoa. Oi da, bai. Juantxe batak esan do pilates ikuela da beste jogan egiten estremoni. Bueno, nahiko gauza ikillo arriskutxuk egunen zehar. Bai, baina guztau bai, guztau bai. Nik estematzeto olako gauza ikillo nion jendek. Baina, ostra, nire eta nahi da parakeidismo, hoxe bai. Bai, nike bai. Bai, guztu ingo nuke. Bai, nike bai. Lehen gu baina jenakana, baina. Nei beldurra naten diana puentina, hori ja da... Nik indet hori, ibarrateik bi aldiz baina. Bai, gaur egunen nuke ingo baina. Netza gustatzen ze, eski ez daukuztu, nik puentinak egin, deskuidu zantze pasetzen bada txafitxezu, eta guztu disfrutatzen. Aizriberra pasetzen. Baina beste, rekorri dago jokuzu, eta bueno, zeze pasatzen baina, ketekiten lo baila besetena. Nik hasik kafez duzu pasatzen telebizion behida guztuago joten nahizela. Bueno, gure eurrungo gombidatuk, akziozko deportek, deporte estremo zer dien, ondo daki. Nik esan gunuk eiaia sinonimo diela, bea eta estremoko deporte horiek. Asi, Muniain, pasa elarrea! Baina! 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 No!
Bete betia dabe, eh? Iurti pare bat eman nahi behizkio zuen ikusteko. Venga, Loreto! Honez ematen despeia esoltera zikako. Mozorra hau izan dago, eh? Despeira dago. Horrazin, eh? Pasteli. Nola moizan dira gaina, hoi da, meneo hau izan. Bai, etxian da, bai, hemen zer dela, eta ekarri den mozorra. Bai, explikau. Bueno, hainbeste lagunen arten, ba, kolaborazio jakin batzuk inditugu, ba, bestelako taldekin, eta behaien arten, ba, Mikel Urmeneta, eta haien eroko harila. Alegia, testiz ekarri deu gaur. Eta testiz deitziote, kusumuzuko zizien. Testiz kulos. Eta ingo duguna da, bideo txo batzuk erakutzeko izizuegu, ostetan egiten, hasin ostetan, baina kusumuzuz jantzitzen. Aizu, hain ez ostetan jazuek egon uski osakidezan, kliente de oro, eo, eukikuko bat zerbait, zati ez egin izten. Guri ja ez digu, ez seguro batek ez babesten, ez osakidezak, ez inorri. Batzare. Bizkarra mantek dute. Ikusi dut, kriston ostetan hartu dut, atentetzen, txilika! Bueno, bideoa ikusi bai. Batekin etorri eta bikin bueltatu betxea. Eman playa ikusteko. Venga, hasi nostiko! Txikikei, gaina hemen babestuta, no? Asi, urrun gazten etorriko alaik. Zaiatu, gune, zabar itxasuek. Ez, itxasua ez, asi, honea emakume arteak guztu etorriko zea olatuta. Oida, etorri zatxe, favorez. Erantzun inberdet, eo martxe itia baka. Ez, martxa. Horritxe zegu futbola, guko barri bineo, ze kirolari gauden gaur ez da, futbola ikusi behar da, eta Sergio gainea, ez ez, zeintzukin, nola egitzen goa Sergio, Mikel Olazabal eta Xabier Azkar gortakin. Arrokeriaz josiak, zampionza, zartu barrua. Arratzaldeon, Champions aleok. Arratzaldeon, Xabier Azkar horta. Arratzaldeon ikusentzulei di. Hortze ikusten zaitugu, zendota harrokeriari gabe, kazeko bizera jantzita. Kazeko bizera utzamin peruleraren izan zen bere garaian, eta txirrindula hau da espada. Espada formakoa, kabriolet izenekoa. Pentsatzen nuen, Iñaki Gaztonek emandako bizera ezote zen. Ez, Iñaki Gaztone oso txirrindulari zaiatua izan zen, eta niri barkatu, baina ezkerreko barrabila
Kateatu zait, orain bai. Orain bai za. Honen bestez eta demora gehiago. Galdu gabe, ikus ditzagun Arratsaldeko lehenengo protagonistak. Baina hosti jartu du. Nabari duzu ez zarela azpeitiarra. Japoniarrek kandantzun jarri dute sekulako inventua. Kandantzun. Yokohama Marinoseko jokalera dituzu. Ikusgai, masaiak emateko makina bat. Ote denean, baina ikusiko duzu. Han. Eta... Hangoekoak mundura karri zituen bezala, kandantzuko pistetara. Ikusi. Ikusten dut bai, Yokohama Marino zen askotan egiten genuen nau, eta Salinas eri ezaten nion... Eitu beste bilagun hauek ere, kontu! Salinas eri asko gustatzen zitzaion nau egitea. Begira nola joan den, atzeko zaurrera... Kaniketan eta hori puta dalatza, jaun handerok. Doaia ezin hartuz, horrek ere zinbrela tapaturi du. Zimbrela, bai, zimbrela edo badajoa nahiko konsiderablea zuen. Badajoz, bai. Baina begira bain. Jaun Andreok disparaturik atera erazi dute, bere tokitik eta kandantzun bera hortze utzi dute. Hau, nik uste dut ez dela kandantzu. Nik uste dut hau, hau dela... Ikusi saltoa. Zonport. Zonport izan daiteke. Zonport edo luzardi den bera ere. Nieve dura. Honen bestez, azteko emaitzak errepasetuko ditugu, denborari galdu gabe. Zerutzen zaizu, Xavier? Oso ongi, Mikel. Azte honetan, autoservizioz matzinbentak bi, Intzaurondoko albaitariak utz. Zailerez mekanikoz Irastorza utz, Salesianoz bat. Konfekzionez Margarik irabazi egindu, bi eta bat, Zobaoz Martinezi. Zaktarrek bost, Vulcanizados Amaniego ut. Emaitza barri garria, Vulcanizados ondo bai zebilen, Xavier. Vulcanizados nik esango nuke kanpoan ez duela ematen bere mailak. Etzean bai, baina kanpoan zerbait badute Vulcanizado horiek ez dutela ematen mailarik. Beste emaitza, harri garri bat, Xavier, Zalkek utz, Zapato dozek utz. Koño, zapato doz, horren dikaz segitzen dute. Aspaldi uste genuen desagertutako taldea zela, baina zapato dozek zendo eta arrokeriari gabe ekin dio aurtengo ligari ere. Eta Championseko emaitzarik harrigarriena orain, Pienzoz Okariz, iru, Zeltzik, bi. Aurreko asteetan ere esan dugu, Zeltzi ez da bilela aurten jaun handerok. Ez du, Zeltzik ez du burua altzatzen aurten. Komeriak orain bilaz boa zen taldearen zako? Bai, baina Zeltzi da. Zeltzi da beti. Eta kontuz Zeltzirekin. Eta aste honetako emaitza harrigarri hauei errepasoa eman eta gero, zer iruditzen, Xavier, aste honetako kromoak ikusten baditugu? Oso ongi, Mikel. Azte honetan, futboleko egoera tamalgarriak, egoera embarazotsuak, ikusten zuen bestela, on hori gertatu zaiona. Postura hauek Japonian nahiko normalak dira, zeizkit arrotzak egiten. Ikusi, zer gertatu zaion honi? Nik esango nuke Bundesligako imagin bat dela, Borussia Mönchengladbach, Zalke. Ikusi oraingo hau ere. Bai, orain Mike Rooney-k ilea implantea egin duela esan dudate. Bai, eta Cristiano Ronaldok esango digu, beran ere, hilerik duen edo zotoa despejaturik duen. Agian... Kontuz bigarren postuan, hor bai dugu, revizioa. Ikusi bestela, zer egiten dion, TVZ Ferdinandi. Zuz, Maria eta José. Zeren bila dabil. Ferdinand. Ferdinand alurrean dagoena, lauan katara, kuenkara begira. Eta gustora dagoela dirudi, Ferdinand. Behar bada, prostatan edo, arazoren bat zuen, Ferdinandek. Edo eta, fimoziza. Fimoziare izan ziteken, zergatik ez? Ziteken, bai. Ingalaterako ligan zari gertatzen den, egoera baita fimoziarena. Azte honetan, lehenengo posturako, milagroa, txala jaiotzen ari da hor, edo zer gertatzen da, Xavier? Bai, hor, zerbait jaiotzen ari dela argi dago. Eta behitu ze gogoz ateratzen den mundura. Kostata, baina nik uste dut aterako dela, bai. Bai, hau izango da, Bederen eta Brujas. Eta Anderlez. Eta Brujas. Brujas, zorginak, bai, zorginak eta Bederen arteko partida. Eta Jon Andreok, Xavierrek eta nik, jandako Zobaoz Martinez guztiak ikusten duzuen bezala,
gainatik entzen ditugun bitartean, honen bestez, honekin eta honengan, zuri jauna, jangoeko alguztion horri, Espiritu Santuarekin batera, ospeta aintza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan, amen. Amen. Zapio zaleok, gozatu. Bai. Bueno, bakizuta astero kartekin eta magia den duela, baina gaur ez dut magia egin nahi. Kontatuko dizuet gauza berezi bat, txiste bat. Ni txiste kontatzeko bat ere oso txarra naiz, bai. Bakizuten munduan daudelak eta kultura guztiek erabiltzen duten lau elementua, bai? Dagoela lurra, sua, haizea eta ura, bai? Kapitan Planet. Oire. Oire. Ba, sua Euskal Herrian oso markatua dago, San Juan gauarekin, gure gauz txarrak sua ematen jogu urtea amaitzeko, darina. Baina dago beste bate bai oso garrantzitsua ura dena. Eta ura forma berezi baten erabiltzen esango zuten, nola? Oso erresa. La Fontana de Trevi, jendea juten darrea eta txanponba botatzen du. Ura beti sortzen du nahi deguna sortzea edo betetzea. Bale, gure desioa, jendea botatzen du, betxatu edo zer gauzan, txanpona botatzen du uretara, eta esaten dute sortzen dela. Bale? Baina benetan ez da sortzen zu nahi dezuna, baizik eta zuk uretara botatzen dezuna. Bale, orduan jendea generalki dirua nahi zuen, orduan dirua botatzen zuten iturria. Eta diru gehiago. Eta bitasuna nahi zenezkio mutila botatzen zu. Mutila botatzen du hori da. Bai. Botatzen zu, mutila batrean eta hori. Praktikoa. Ba, gutxi nahi zuen ditxatxiek guzti duzu buzti guzti. Eta hori, sexi, sexi. Botako alde hori irtano. Ni sexi, sexi ez, osea, beste norbait aukeratu asko gaudela. Eta horretarako jolastuko dut gauza berezi batekin, bueno, nik ekarri dut horritxo bat, hemen txe, eta eskatuko izut, Loreto sinatzea, men sinagura bat ipintzea, gero hori korria azaldatzeko, espentsatzeko tramparik egiten dudan ikan. Hori da, oso ondo, sinagura politxa. Eta beharko nuke ere bai, ez, erloju bat, horratzezkoa edo, bueno, ba, digitala dakazu, ez dakazute, bueno, pues, publikoko norbaiten askatuko, norbaite baldakazute erlojuren bat, hola, horratzezkoa edo. Bai? Hori da. Bai, bai jasotzen balen badazu hain ere, eskertuko nizuke. Ba, mutil, majo, guapo asko bat, aber, hemen. A ber, hoi da, eskerrik asko! Bai, Eniz! Eniz! Bai, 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 oso ondo! Honen, pixua daka, eh? Jode, Ainere, kalitatekoa, eh, gaina! Made in Taiwan, ondo? Sendo alda! Bueno, orduan maitena barkatu eskatuko dizut konprobatzea nik zabalduko dut horrela blokeoa edo korona eta ikusteko nola mugitzen dijoan, ikusten zu? Bai, mugitzen doa, etxean mugituko dutola pixkat ikusteko hortxe nola mugitzen dijoan, bale? Zu konprobatzen joan, bueltak ematen, ikusteko normala dela, bale? Eta ni bitarten horri honetan, Loreto, zu sinatu ez du nirengo dut erloju bat edo marraztuko dut erloju bat, bai? Baina erloju berezi bat, esango zute, zergatikan, bai? Horratzak ez dizkiot jarriko, bale, bakarrikan zenbakiak, irua, oza, bamabila barkatu, irua, seia, eta behatzi, jamen, bueno, ditzake bata, bia, laua, bosta, seia, zazpia, sortzia, eta barkatu, sortzia, beha, marra, jazak eta zenbatzen, ja, osea, eta hemen txakagu, bueno, oso gizki egin dut erlojua, bero, la direkto baten egiteko, bero, bastante dexente, bai? Eta hori erabiliko dugu, gero, gure magia egiteko. Orduan, zu mugitzen joaten zara, bai? Orduan, ikusten aizea, bai? Hau nik zein duet? Zuk ezin ez, mesede bat eskatuko dizu, bai? Mesede garrantzitsu bat. Jarriko duzu erlojua buruz bera, joango zara, baina hori egin baino lehen pentsatu behar du desio baten, baina desio bat ez materiala, bai? Izan behar du, zehozer lortu etxeken azdaki, ez zango nukeni, pues, aspaldien ez duzu ikusi lagun horrek ikustekoa, edo... Ez materiala ez izatea, bale? Sentimentu bat. Eta hogeita lau ordutan haber sortzen dan. Bale? Orduan, zukungo zera mugitzen korona, ta-ta-ta-ta-ta, eta nahi dezu nien, tak, itxingoz. Behar du klik, eta itxingoz. Bale? Orduan, itxukoa? Bueno, saiatuko geha, bale? Orduan, heldu horrela, ez du ordua ikusi behar, eta zu joan zaitxez korona, bueltak ematen, bai? Koronani, ez hori da? Hori da, bueltak ematen joan, eta nahi dezu nien gelditu, eta itxi. Eta dizio pentsatze bitartan, hori da. Bale, ja. Ja, gelditu, eta blokeatu, itxi korona, indu klik, ez? Bai, indu. Orduan, ordu bat eukiko dugu.
Erakutsi, erakutsi? Zuri? Bai, denei, igual duenik guztia. Ze ordu da? Bueno, bentxe jarriko dugu ondo ikusteko denok. Hortxe, hortxe, hortxe. Ordu batak eta hogeita bost. Bai, gutxi gora bera, ordu batak eta hogeita bost. Eta kegu gauekoak edo guerdikoak dire. Baina, baina zuk aukeratu zu, ordu batak eta hogeita bost. Orain erlojua bota beharko genuke iturri horretara. Nik ekarri duguen ez da iturria, ekarri dut ura. Eta botako dugu hementxe. Hortxe, hortxe, hortxe. Eta erlojua bota behar dugu hor barrenean. Eta water resistant dituko dugu, a ver, eh? Segizona bizten aiz ditzegun, como... Water resist da, osea, lasai, no? Seguro! Bai, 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 gordo. Water. Claro, hau botatzea. Bota, bota. Bota, bota. Bota, bota, baina zer rebota, eh, gio. Ez du botak, ez du botak. Baina bai, nik marraztu dudan, horri hau botako dugu hor barrenean. Eta horrekin, zuk desiatu dezuna, saiatuko gara sortzen. Orduan, gustatuko litzaidake, etxetik anondo ikusteko, goitik anortxe, hortxe, hortxe, eta nik sartuko dut hementxe. Hortxe uretan, eta zehozer sortzen hasten da. Bitu, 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 bitu. Zehozer sortzen ari da. Ordu bat, ordu bat, ez dakit ondo ikusten dan, a ber, ondo ikusten atxekin, baina ze ordu izango litzake, Loreto, ze ordu izango litzake, ze ordu izango litzake, ordu batak eta hogeita bost pasiak, pero bueno, pixka tardauta, baina hor txen gutxi gura bero, hor txen, zuko aukeratuzuna, beteko ordu, beteko ordu, hori bai, akaso ez zazu esan, desi hori, haber sortzen dan. Hogeita lau ordu bila, ez dakik guizango bian. Gaurko ordu bata eta hogeita sortzi edo hogeita bost, edo hortan, edo eguerdiko urrengo guneko. Ei! Olde! Eri! Urrale inorria zu hori, eh? Urrale inorriak zu hori, eh? Jauna, intentzioa daka, terlojua mateko, baina intentzioa bakarrika. Bai, bai. Beak inmoldatu, eh? Ondo izan! Bai, eri! Baina! Eta beste bideo bat ekutxeko izuet, honek mikroa ibiltzen du lotxagabe, lotxagabe, eta kontuz, ebeak esaten bezala, ikasi neskak, kontu ibiliai, gaia jartzea ez da egnai! Gai jartzale, gai jartzale, hemen dato gai jartzale, kontu ibiliai, gaia jartzea ez da egnai, oie, bato gai jartzale! Ikusi zuzte terapia hindu? Ke pasada! Guain fijo pistola hartu eta tipa baitzeura, ikusiko zu. Baina fijo, eh? Horreatik utzi du Ferraria doble filan aparkatuta, kero tipa hartu eta hortik ajuteko. Eta geho fijo behakin trata de blanka ziteula, ikusiko zu. Eta geho nola tipuak huella alkilarrak utzitun kotxian, harrikoitu esplosibok, eta fieko kezarrapatzeko lertu ingo kotxiak. Emeretziko jantak, gia, ikusizu? Ba, Nikolako jarriko zion dere dos kabaio zei, baino, fijo, fijo! Ai! Zu, Jose Mari, kart, rally, raikinen, eta kotxe kutsua duen edozein gauzaren aluzinatua, zara. Persekuzioak, tiroak eta derrapeak ikusteko baino ez duzu konbidatu zure Andre Gaia zinera. Zu, ikusle sufritua, zinera joan eta isitzen ez den ergel honekin egin duzu topo. Gauzak argi eta garbi aurpegia esatea erabaki duzu. Zortziko txikian bertso bat. Zinean beti dago isiltzen ez dena. Oientzako daukanik neurririk onena. Isiltzen ez pazera, zu hastak irtena. Hauxe zartuko izut ipurditik barrena. Eta dudarik gabe zuzara gaurko txapelduna. Txapela, Eusko Jaurlaritzaren izenean jarriko dizu oraintxe bertan kultura sailburuak. Honetaz gain, Cinebisa Cinema sarearen gerentearen eskutik palomita ontzi erraldoi bat. Eta bukatzeko, txapelketa honen babesleak Talleres Etxebestek abar urteko bermea duen tubo eskape hau. Jaun andreok, hausia izan da guztia,
Ondo pasa eta urren arte. Ondo, azkure pixka demateite, baino, zeakio, sartze bizkotxua india honi ez probatzeko barila sartze da azkaite gota ondo. Ta, guain zehazite, bizkotxo egiten nula? Ni ez. Ai, zakio zea, enfermerai barila berdin uste jo eta gutzeko erabiltzeu. Ai, zui antzake. Berroin azka, Zabor, piso. Ibe, ibizio zuen, bizio, bizio. Ke asko. Informizio. Oi, zerda. Atentzia, ondik ez da, Salinas. Kita, tikata, tikitaka, Salinas, tikitaka. Pastillan duale, pastillan duale. Bai, bai, hartuet. Salinas, zuzena jo, Patxi Salinas o Julio Salinas? Ni aurre, aukeran. Maitena Salinas. Obe, no. Dike bai, Maitena Salinas. Lista, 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 lista. Lista, lista. Bai. Pastillan duan da! Loreto. Egitea alta. Zuk kotxeak lapurtzeko ikasketak egin dituzula. Bai. Egon, baina hori matizein behar dugu, egitea alda, Loreto. Zuk ingenieria zibileko ikasketak intzen itxula. Bai, egia da. Egia da. No, hori puenti egiteko eta izatea ingenieria zibil puenti egia. Ba, hoxe, ba, kotxea lapurtzeko zein behar da, ba, puente. Baina, puente egitea balak ez egaldeko. Galdetetio, galdetetio, atrebitio, atrebitio. Hemen za, egun da, mabier, jubiarko zuen, nik nervioso jamar naota. Bueno, a ver. Bueno, nik Maitena bakigu gaztia zanean irabazizula hola amodillozko kartan lehiaketa, eh? Egia alda! Ai, alma, Maitena, egia alda hori! Bueno. Kontatu noiz zenin zako ze jarri zen urte. Ba, Bilabonako gutunen lehiaketa batea, ba, ikusi nun da, bain dela gutxi ez. Bain dela urte pareatu izan zen, desan, ah, betxu, bani jo. Bani jo, idaztea eta antxe idazti nun da, betxu. Bilabonan gainean. Bilabonan! Zeure erlea naiz, oh Maitena, zela irdiko nire loretxo lerdena, bilutzetik atera naiz dizut polena, eta uste baina zau sartuko dizut ez dena! Bate entenditu. Klasifikado X. Baina. Ze politia, eskerra estimatzea, estimatzea. Bueno, ondo. Boaz, bihotzean iritzitzen. Bai, bueno. Bai, urrutik jo, bihotzata. Duanaren, alaren, karrera. Baina, errexek, izate zuen, boin beste sila bat behar dugu, zirkuitoa jarri behar dugu, orduan gendu pixka behar dugu. Zartu ze, esketxo ditako txak egin bat, egin bat, jarri erok egin bat, eta... Jarriko dugu, ba? Zea, jarriko dugu, zea... Neste, zea, abunko, zea, armando horrena. Ah, nintza launa! Armali, armando! Armando,
Armando, espero dut hau zebada batez izate aurrekoetan bezala. Que no zebada, no. Eta, que no belarra mostean, ni levantatu harria, ni eserrez. Ni etorri naiz euskaraz ikasteko. Itxe egiteko, badakizu. Egita, egita, pero de la ona. Ezino, que niri erori tximista bat. Eta me zatitu orain txemismo. Bueno, zerri buruz itxe egingo dugu gaur? Bueno, a ver, iruditzen zaizun, pero itxe egiten badugu amorezko gauzak. Badakizu, guazen kopa datera nirekin nire apartamentua, eta jarri komoda eta zebero hemen, badakizu, eta gero takata. Takata? Takata da lege asuntua. Gaur katxon dut horri zara, Armando? Bueno, jarrita ya, pues, posturitak ere bai. Nola esaten da, hagamos un 69. Zer, nola esaten dan? Bai. Egin dezagun 69. Eta, ponme las espositas. Koño, Armando! Ez, koño, ez, eskuetan. Esposas, baina eskuetan. Jarri, ez aizkidazu bilurrak. Uste dut bilurrak esaten dela, bai. Bueno, vamos a entrar en Irina. Egingo dugu nola zuzean nire rolletea. Eta nik esaten dizut, atatu behar dizut eskuak. Bai? Zuk uste, Armando? A ver, Igone, hau da, como Stanislaski. Eskueraz ikasteko hobeto, Nik lotxen eskuak dizkizut, eta erain nola esaten da gustatzen horrela maitasuna. Ba, hori esaten da gustatzen altzaizu maitia. Montoi bat, eta orain hankak. Hankak? A ber, Igone, hau da euskeraz ikasteko hobeto, Ez duzu lertzen. Ez notatzen duzu, que ni ari naiz kontrolatzeko gehiago. Bada, dena, teatroa egiten dudalako. Venga, ontze. Ta orain, traipaka esos piececitos, pitxurra. Ni esateko haren nire noriari. Baina ez gaizki, ez begiratu gaizki, Ni zuri asko respetuta, Asko. Ba, hori esaten da, ekar itzazu ontxo horiek lastana. Baina hau ez da izango zure broma horietako bat, ez da, Armando? A ber, Igone, entzun pizka bat, Euskeraz, da lo primero. Ta ez dut ulertzen, zergaitik zu beti gaizki pentsatzen, baina beti. Beraz, horrelako jokoa praktikatzen dituzue zure nobiak eta biok? Nobiak eta biok? No, solo nobiak eta nik, trioaz ez gustatzen zain, Bueno, orain, ni esateko nire nobiari, cierra los ojos que te viene buena. Ba, itxi begiak, oberena orain datorreta. Ba, bale, baina ni esaten dago hori, itxi begia, que horrelatako ona. Baina itxi begia. Bai? Armando, nora zoaz? Tabako erostera. Armando! Armando, torri hona? Bukatzen eta nator. Bukatu eta gero? Bai! Pastorala! Armando, kabroia! Emazinak izanez, iskal izan txeni gaile. Hei, zuk! Bai? Hetzuk abeietik! Ez! Hala ez! Ez ez! Ez ez! Arre! Nazaz! Arre! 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 Tok! Arre! Nazaz! Arre gaio! Uxai! Arre gaio! Arre gaio! Arre! Arre gaio! Eta un lehiakide berri badakagu, Loreto Maule! Loreto, prestan zaude! Bai! Bueno, in behar dezuena oso erresa da, txupau. Hemen dira batean? Hemen dio buelta bat eman, hola exe. Eta hemen dio geho pasioti atako zate, pasiotio tallerraino jun, tallerren beste buelta bat eman. Boses, oida, beste pasioti bueltau, abitu aia metu eta inbehar da nahin, eta honea bueltau, eta hemen, ja, meta aia huarte. Bueno, Loreto, ez zen dido, ez zen, ten bitu baina. Bukaren hortikan noa, ez, eta hor, ja,
Ordea, a ver la venea, a ver la venea. Ordea, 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 Loreto, bueno, zuzamaron, jo, haitu ez, semaforok ikutuzue, eta horrok zupon vale. Bat izangoan seinale. Abitu aiamento izango zue, bertan jateko ikutuko zue, jan, jan den bildurripe. Zabeste gabe, jefa, presentzaude. Baitena, salero, salero, ¡Gracias!
bukatzeko nagoen duzu? Daitena, Loreto, elskarrik asko. Zue, zue, zue. Azkena imarko dugu, bai, Lore! Bai, kendu, bai! Bai! Marku, marku, Lore, marku, marku, Lore, marku, marku! Bai, zue! Tomo, bai, zan daizia! Tomo, fatxak guain, eta denoi! Eskerrik asko gurekin ontatik, urrungo igan bine, hemen txizango gala, bitartean, ondo, ondo, zerbentzita. Ondo, atiazia, bia, raio! Tomo, faltxuk, Tomo, faltxuk! Zineman beti untzaitestu. Salinilla, salinilla. Briñas, briñas. Salinilla. Briñas, salinilla. Briñas, salinilla. Briñas, salinilla. Tabakua! Pentsa zago sepai! Arto bizarrak saltzia! Ja, segiren. Es horrible, arrastrite. Hosti! Doño Nitek! Dale, que Rupino le será! ¡Rupino me será! ¡Te tío! ¡Rupino! ¡Rupino! ¡Rupino!